Ikuspegi kritikoa. Zenbatetan geratzen zara iritzi baten inguruan pentsatzen, edo ez zara ematen dizuten lehenengo horrekin konforme geratzen? Ikuspegi kritiko batek, besteak beste, honako gaitasunak behar ditu. Ez esan bururatzen zaizun lehen ideia. Pentsatu, baloratu eta azkenik proposatu. Erabaki garrantzitsua da eta kontuan izan behar dira testuingurua eta kanpo baldintzak. Aurrekontua, pertsona kopurua, itxiera ordua, garraioa. Ideiak ondo argudiatu behar dira. Etorriko liratekeen erabiltzaileen inguruko hausnarketa egin, alternatibak eskainiko lituzken zerbitzuak, baina ez ara burugogorra izan behar. Izan ere, besteek ere argudio sendoak dituzte. Hoberena teknologia berritzailea duen sagardotegi moderno bat irekitzea dela uste du. Nire ustez jendeak betiko sagardotegiak nahiago ditu. Arrazoia izan dezake. Jendeak tradizionala den hori maite du oraindik ere. Ideia hori aintzat hartuko dut. Ideia ona da, baina pentsatu ostean, nire proiektuak bezero gehiago erakarriko lituzkeela uste dut. Zure proiektuak kostu handiagoak ditu. Bale, arrazoi duzue. Agian nik proposatzen dudana ez da bideragarria edo ez dauka erakarpen nahikorik. Beste buelta bat eman beharko diogu eta guztien artean, aukera honen hautatu.